Y para el uno que vengo de vuelta en Planet Base Gehiagorekin. Zuek bihar bariku ikusi arren bideo hau, grabatzen ari naiz zera. Grabatzen ari naiz esango dut. Minecrafteko hardcore erronkaren zuzenaren ostean eta kriston kabreoa daramat gainean, orduan grabatzen ari naizea pixko bat posten naizen, hau da, kriston kabreoarekin nago gainean eta ja pixko bat alaitzen naizen. Ikusten dudanez janariarekin arazoak izango ditugu. Janariz nahiko putatuta gabiz, tipa ulotan dabil. Gaua txarto pasatuko dugu ikusten dudanez, gaur be. Zona txarto kriston arazo izan genuen aize bolada batekin horrelako zo zer. Ez dugu fabrikatzen suministro medikoak, hori arazo izan daiteke. Burdina produzitzen dugu, gauza da, zer da, zer da. Panel solar, bale. Hau da, energia gehiagik kontsumitzen dugula. Kolektor de energia panel solar, bale. Hor dau koska, bale. Ba, hau lokartzeko, tio, bete hau trola guan da. Meno ea deko zula erabiltzeko, txo. Han energia bizkat erabiliko aprotxatuko dugu. Hau topera da irproduzitzen hori honna da. Hori nahiko ondo, osea, ona da hori izatea hor energi kantitate hori. Hai, poca comida, ya, lo siento. Zuntaz kozere gehiago egin. Amerikan emango diogu. Bueno, ez. Ez, horrein txabertan ez, bale? Ditugu, iru, beraz ondo, momentu ze aguantatuko dute. Behar duguna da jarria, janari, ikusten dudan ez. Zer deko guen, eh? Ah, lepuestos, ongi. Janariaz neko joiuta gaude. Bai. Eta gaua txarra izango da. Asko dibertutuko gara gauean. Gutxenez burdina prozitzen da biltzate hori hona da. Ia bukatuta dekote. Justo ea aguantatzen duen energia bukatzen duen erarte. Ongi. Ongi. Bale, burdin bat gehiago. Ea, barruan daudela denak ematen du. Ondo, ondo, hori hona da. Ale! Energia gabe. Eta bat, bueno, gutxenez hau mantentzen da. Oxigena produzitu egingo du, hau mantentu egiten du. Ondo, ondo, ondo. Bale, momentu zau soberan deko gu, hau desaktibatuko dugu. Baina, ekarriko du laugarren eta hau izango da, hasiko da, eraikitzen ondo, hau, akarreador. Katziz. Janari bakarra geratzen zaigu, ze polita. Tampoco como que solo nos queda una. Ser compondo de ardute. ¡Hostia! ¡Joder! Urbil jauzi da hori, eh. Ogeta bat. Ahora guazten doa. Nire eman diot energia. Jatekoa ez dago, orduan... Bueno, justo hura gatik, baina, bueno. Bale, ekitzen daude panel hau, ongi. Hemen burdin bat gehiago behar dugu, eta hemen beste lau. Ea, janaria, ea... Ez dut... Utsi genuela aktibatuta... Comercio y colonos. Ingenieros, hemen ingeniari ditugu.
ingeniari bat gehiago, baina igual ez da ingeniaririk ez, eh? Kenduko ditugu kolonoak. Hots. Claro, energia eskaz gabiltza, ondun... Egun heldu arte. Hori alde batetik eta beste aldetik janaria zekogula. Eta hori movida da. Janari ez izeterena ez nau grazia asko egiten. Eta ere gehiago beste planeta batetan egonda lurra ez den... Daude... Nun daude biologoak, tio, osea... Honek ezurra apurtuta dauka, osea, behar du. Behar dau... Hori. Ba, gutxenez orain energia gehiago prozituko dugu. No hay comida, no me digas. Zakit nonde monta dauden biologoak. Bale, hori daude bira egiten, bale, orain bai hasiko garela energia ondo produzitzen. Eta ea etortzen den komertzio nabe bat eta janaria erosi dezakegun, porque, vamos... Hemen daude... Hombre, batzuk badaude hor... Elit monean, azten. Hornik asko falta zaigu, ezke egin behar, ezi behar gara pausitzen gure... Gure suministro medikoa, porque vamos... No, gutxenez gozoez ez dira jaten, ez dira hiltzen, momentuz. Burdina, burdina mea, bosteko ondo. Hau gutxenez kantitate desentean gaude energia batzen oraintxe bertan, hori ona da. Tiko dago, hau uneko laro gehian, eta mabian. Mia. Horrek hartzen dugu ausendatzeko. Eta gure biologoak egiten duten egin behar duten lan egokia. No hay comida, no me... Hostia. No me digas. Eta ez janaria egotearena movida bat izan daiteke, eh? Horrentxe bertan... Gero eta gozegi hau dekote, behitu hau adibidez jasi da, hor gomo... Ja... Sabela hor dabil... Un poquito... Lero eta iruan, eta hau iru prozituko ditu. Hau, horrelaz, movida hauekin azten direnean ja dena pikutara azten da joaten, eh? Ja, janaria, eske, egin dezakean gauza bakarra da itxarota, edo komertxona bat ateltzea, edo janaria produzitzea. Eta ez dakiz zertan montu da, dauden egiten biologoak supertxaltu dituztela landareak. Bale, behar bat hemen, egiten badugu, hau zer behar dau. Almidoi bat, bale, almidoia dugu. Osea, plastikoak, bioplastikoak, bale. Bioplastikoak baditugu, orduan. Bioplastikoak erabiliko ditugu hemen. Zena ditugu zazpi, bale, lau, bost, epa, eta zei, momentu zoro txiko dugu. Holan hor loin analizango dute, ea horrekin pizkate hobetzen duten. Eta janaria gozetea somatzen hasi da, kolonian. Momentu ditugu hiru nahiko ondo doaztela, lau. Ja, gutxi gora bera salbatu egiten diren. Ez dakit robotak ingeniaria hor daude hiltzatea hasi dira hor lanean. Gutxen ez lo egin izango dute. Osa, hori da, ara agertatzen zainen movida. Hoi batekin,
Ya sé que nos hemos quedado sin suministros médicos. Goseada ahora en Cheberta ni le hará sola riena. Ongi, ongi, ongi. Janaria, Janaria, ordua. Vamos. Bueno, así que dirá jaten a un ritmo vertiginoso. Vale. Hau badago iaia. Hau be, elitmo nadauka. Hau be. Bueno. Vale, autopera. Dos tejatera, pero como unos locos ahí. Total cyber. Vale. Mucho en esa energía decente de Go Plus y echando una y con cantidad de ona. ¿Dónde de torre el panel, eh? Gau aurrera eramateko oso ondo etorri zaigu. Hau, erogeta amazazpi, larogeta amazei, larogeta bederatzi barago bi, ja, urrengokoak izango dira eta aterako dute jateko zei gehiago, eta guia jaten dabil, ondo gutxenez, gozetea ja pizkanaka, alde egiten du, hori hona da. Jo, eta ez dira heltzen komertzio nabeak, txabal, kauen die. Ea hau egiten dugun eta ja jarraitu aldugun. Badakit ez ditugula suministro medikurik. Eta hobela aktibatuko dut bada espada. Etxe hortan energia dugula. Oh, azkenean komertzio nabe bat. Zen garaia, lagun. Baina janeriaren etorriko zeigu hau. Bale. Zer dekogu, janaria. Hau bost balio du. Eta hau bost ere. Zeretuko gara hau jartzen. Bale. Azko da, eh? Gutenez jateko zeo zer izango dugu, otxo. Ezer baino ezo zerua da. Vale. Gutenez janari, amaika janari emango digu eta hori ondetorriko zaigu. Horain txe bertan, momentu hauetan. Joder. Ondoan jauzi da. Eartu bat dugu ja hau, berriz ere, funtzionatzeko. Eta joango gara prestatzen. Ah! Ah! Haze putada. Bueno, gutxenez ez du inoril. Vale, a ver. Gule produktuak hau behar du laborategia. Gatik ertaina, eta... Bale, montuz hau ez dugu egingo. Bale, eta eramango dugu errekurtso guztiak laborategi egitera. Gure... Zera... Hauek egiteko, joder, zeita ateratzen orain izena. Beharrezkoak direlako. Bale, konpontzen dago, ongi... Bale, burdin bat geraz falta da hemen ekartzea. Eta loan jau janaria emango digute. Nik uste, honekin aguantatuko dugula gau osoa. Momentuz. Opiskat pozitzen dabile, orduan ez da... Kontsumo ez da hain exageratu, hain nabarmena.
Oja, atera doa, suposatzen dut. Et, ongi, ongi, janaria utzi digute, janaria eta... Agoik dira lehen... Bale, zenbat goaz... Amaos minut... Uf... Urbil ibili da hori, eh? Vale. Cose dira, lasai, janaria de gozo, eh. Almidoia daude egiten ongi. Eta gozeta konponduta dago ia ia, beraz ondo. Ba, ondo doa, eh? Geldo, baina ondo doa. Bitomen jakarri dute burdin bat. Jo, bi behar ditu. Hemen egingo duguna izango da alde bat. Txabal. Hemen egingo duguna alde batetik gure landareak... zera. Gure landareak medikamentuetan bilakatzeko. Eta gero beste alde batetik bitrokarne izeneko lehen gai hori produzitzeko ere egingo dugu hemen. Oh, badago ia ia. Udi. Ba, aki dela. Eta ez nau grazia egiten. Badakit eta ez nau grazia egiten. Ahora lo de Laura Jaten, ahí va, gla, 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 gla. Se me hago, se me hago esa energía de aquí. El día de mañana guchía, Bueno, ya gawa, ya gawa, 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 ya, ya, Juan Eguinda, verás, hondo. Y ahora pescate mango de Ogu. Gawa pasada de San. El Amai Dadila, o Beto Esanda. Bitzate rekurtsoak egartzen ona, ondo. Bale, maten dau, gaua aguantatzen dugula honekin, momentuz. Andale, beste hori eginda, ia, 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 ufa. Ah, bale, llamarada solarena da una putada. Eta ezin dut ezer egin. Ah, que putada. Energia sortzeko, primeran, baina hau erradioaktibitatea eman aldie. Eta erradioaktibitate horrekin ziurrena da hiltzea jendea. Ikusten? Ingeniari bat, langile bat, osea, super arriskutsua da. Eta hilko dira, osea. Esareta aterako. Ja, nahiko izan dugu, oza, ezin ditut, oza, ezin dietutzi ateratzen. Haien babesagatik da, oza, bi langile eta ingeniari bat. Punto. Gero ekarriko ditut gehiago eta listo, oza, baina... Ezin dututzi hemendik ateratzen inor. Inor. Hiltzen direlako, oza, literalki. Eta huile egingo da, oza... Txo hilda zaude. Tiene salto el barruan, tío. Ahora, au, energía en Maldetic primera. Uy. Au, el coda. Tauxi horas que ve. Au, tiene saboroso el coda. Pilanguille te ingeniar y bat. Eta, es que este bug es. Berazken janari hartzen dago, hau. Wow.
Listo. Alertekin, ba, ikusten duzuenean, dator tormenta solar, ba, alerta aktibatzen duzu eta sartzen dituzu, eta osaiek sartzen dira, eta horregatzen dira, ba, ba, dena pasatu arte. Langile bi eta ingeniari bat, zabal. Hilko direnak, osea... Hau ja dago ilusorian. Ez dut uste... Bizirek atarako danik hau, eh? Hori da Martek daukan beste arrisku bat. Hain polita baina hain arriskutsua. Como la leche. Eta pieza bakarra geratzen zaigu. Hori be arazoa izan daiteke. Debido a la reacción, ikusten bat bat hilda eta beste bat ere hau neskatu hau eta bestelko dira be. O sea, ingeniari bi bat eta bi langile. Hau bizorian dago beia. Eta hau oraindik ez bada hil gutxi geratuko zaio be. Hau eta sendatzen dau, osea, ostia, hau bizirik atera da. Ostia, onduan ingenieri bat eta langile bat. Agur. Ondo pasa beste munduan. Lagun. Beti zurekin. Ui ba! Ui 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 ui. Ah, bale, jazta hile egin da. Eta hau ematen dau bizirik ateratzen ari dela. Erradiaziotik. Ingeniaria edo robota behar dugu horre hori eraikitzeko. Eta oneri pizkal prioritate eman behar diogu, eh? Burdina egin, noski. Horrendik eta behin eraikiko dute. Edo bestea, bestea. Ongi. Hola, goi aia eraikita ja. Listo. Tarein beste hau. Beste hau. Eta, ostia, iaia usteko garai aldu zaigu. A ver, zer behar dugu hemen? Behar dugu, hau, plastiko bat. Tamen eustut mediko bat behar dira hor lan. Bueno, ba, besterik gabe mendik utxiko dugu horko zaiespo duzuen guztuko izate, guztuko izan bat zuen, eta urren horretela unok, zaindu, agur!